Hatz asko dira bertan sustraia daukienak, baina gehiago goitik behera jausirikoak. Eta zelan inok ez dituan elkarren gainean tolostu, itsasoaren barezko egunetan zulo, tarte, hutsune ta inguruetatik sartzen jakoe ura politu. Ta honi bai, ta horri ez. Alderdi batetik bai eta bestetik ez. Azpiak eta alboak miazkau nahian edo betiko igortzi biguñaren indarrez ondartu, ta ezer ezera erakarri bailirean ibiltzen jakoe, ziliboka ta bairatsu. Baina itsasoaren haserre orduetan, ur azpian ezkutaurik edo alderdi guztietatik bitxa dariola egoten dira harkaitz danak, esnetan egosten dagozan arto zati lodien antzera. Hatz tarte horreitara jaurti ohi ditu itsasoak. Bere amorruaren ezpainetara jatorkon bitzagaz nahastauta. Ibaiak legorretik eruaten deutsanzan egur, maiasto, abereil da zakar guztiak. Txalupetatik jausten direan edo baga ausarditsuak ataraten dituan balde, tosta, panel, tolet, estropu, lanbaz, kako ta treotzarak. Han bertan, sortuten dira lapak eta mutxiloiak, marraskulu, lanperna ta itsastripu. Edo morkotzak eta bertan daukie gainera hauren bizitzea izkira, hamarratz, ologarro ta beste janari mueta gozo asko. Horregaitik joaten dira hatxetara arrandonoko emakume eta mutikoak gurbia. Itsasorako gauza ez diran aguratxoak, kaina bereziagaz, atxarrain batzuk, atara nahian edo lapa, marraskulo eta lanperna esker. Eta inoiz behin herriko jauntxoak be bai, erbesteko txankame batzuekaz nahastean, etxetik kanpora eta arratsalien itxurak eginaz. Ordu alai batzuk igarote guztietan.